de los pies fríos. Goizeko 10:41 minutu ditugu, eta, bueno, esan dugu gaurko lehenengo protagonista, sustatuko lagunak izango direla, eta Luistxo Fernández prest, egunon, Luistxo? Egunon, Anaitze. Zer moduz? Bueno, berriro ere, denboraldi honetan ere joan den astean hasi ginen, sustatuko albiste teknologikoak kontatzeko zuekin, eta horixe. Hori da, eta gaurkoan prest ere, ezta? Prestatu dituzu, Luistxo? Bai, bueno, pixkat aurrekoan ere jardun genuen azken hilabetetako errepaso bat eginez bezala, streaming plataformak eta euskara nola dagoen hoietan, eta, bueno, pues, gaur ere gai bat hola pixkat collage dana azkenengo hilabetetan gertatu diren gauza batzuk. Eta aipatu izan genitunak udaberrian goizerokoan zuekin saio honetan. Eta da, adimen artifizialarekin egindako irudien mundutxu hori, ez? Bueno, hor udan, gertatu da beste tresna bat sortu dela, aurretik hemen aipatu genituen DALE izeneko bat, eta beste bat Stable Diffusion izeneko tresna bat, eta horrek bereziki zabalkunde aukidu azken hilabete pare honetan, libreki banatu delako, eta orduan instalatu da toki desberdinetan, eta garapen interesgarriak uki ditu, eta, bueno, kalitateaz handiko irudiak sortzen ditu, gero pasatuko, Twitchen bidez ikusten gaituzten entzat, erakutsiko ditugu irudi horietako batzuk, ez? Erratirako, entzulei, deskribapen txiki bat egingo dugu. Bai, zure eskua, Anaitzea, aldan, zera, begira, horretara pasatuko nahi. Ez dakit ikusten ari garen. Bai, bueno, hau da Stable Diffusion horrek sortu duen irudietako bat. Eta hau pertsona batek sortu du, eskaera bat eginez makinari, ingelesezko aginduak ulertzen dituzte, makina hauek, oraingoz, eta uste dut egin duela robot bat, baina vegetala, landarez egina, eta era berean cyberpunk itxura batekin. Eta makinak hau marraztu du. Hau ez du marraztu diseinatzaile batek Photoshoparekin, makinak hitzezko agindu bat, idatzizko agindu bat jasota, hori marraztu du, ez? Eta ez hori bakarrik, baizik eta beste Jesus, aurkitzen dudan, eske galduta nago. Ez zuen horrela funtzionatu behar. Esan barraukeu, entzulei azalduko diegu, diseinatzaile grafiko batek egingo zuen lan hori. Beste irudi bat agindu berarekin, ez? Eta, bueno, a ber, beste. Aukera ezberdinak ematen dituelako? Bueno, kontua da, niri reflexio bat etortzen zait, ez? Tresna hauekin, mostera noaz ezin dute erakutsi. Twitcheko bi irudi behintzat ikusi dute, Kontua da, irudi hauek artea dira. Bueno, nahi tortzen zaidan zer bat, ez? Nik uste baietz. Prozesu aldatzen da. Nere buruari eta bihotzari, nolabait esateko, ematen dit baietz, ez? Izan daiteke arte irudi bat okerragoa edo txarragoa, baina nik uste dut baietz. Orduan, galdera da, artista bat dago hemen. Eta, bueno, nik uste dut baietz. Baietz. Eta nire paralelismo da argazkilariarekin. Argazkilari batek, aur bati argazki bat ateratzen dio, irribarre bat, aur baten irribarrea, eta argazki ederra izan daiteke, berak teknika daki, gero ere igual lehen prozesamentu bat itezan kimikoa, film bidezko argazki gintza zenean, eta gaur egun, argazki gintza digitala ere, tratamentu bat euki dezake gero, ezta, trampa egin gabe, baina, irudiaren argitasuna, koloreak, distirak moldatuz, baina azken batean errealitate bat zertu du.
Bai, zati hori bai. Umearen arpegia nork sortu du Irribarrea? Irribarrea umeak sortu du edo esan genezake giza evoluzioak sortu duela, ez? Pertsonaren aurpegia gure keinuak eta sentipenak evoluzioak moldatu dituelako, ez? Bai. Baina argazkilariak ere badauka artea hor, ez? Eta nik uste dut era honetako irudigintzan ere makinak ematen digun zerbait dagoen arren, badaukala meritua hori konjuratzen duen artistak. Hau da, ikusi ditugun irudi horiek halako robot, vegetal moduko batzuk, artista batek konjuratu egin ditu. Konjuro hitza erabiltzen dut, zein zuzen ere hitzezko esaldi baten bidez sortutako irudia dalako, ez? Irudia da. Eta adibide batzuk, gogo ematen dit berriro partekatzeko, ia asmatzen dudan, ikustekoak dialakoa nago. Bai. Hori da, esaten genduena, ez? Adibidez, lan hori diseinatzaile grafiko batek egingo zuela, ez? Prozesuan edo aditu bat edo, baina momentu honetan zuk esaldi bat jartzen duzu, edo nork esan dezakegu, ezta? Edo nork jartzen duela esaldi bat aplikazio horretan edo webgune horretan eta adimen artifizialeak sortzen duen zerbait da. Bai, eta orain partekatzen asmatzen dudan euskal erabiltzaile batek egin zuen irudi batekin. Bera eskatutakoarekin. Begira. Bai, lortzen dugun. Ara? Oteizaren azken afaria. Eta ikusten ari gara, erratiari esplikatzeko, existitzen ez den eskultura baten argazki bat. Errealismo osoz, bloke batzuen azpian mahai bat, eta mahaiaren inguruan irudi oteiziano batzuk, pixkat tankera daukatenak arantzazuko apostoluekin, elkarrizketa batean bezala, ezta? Beste bat ikusteagatik, eta eskultura hau ez da existitzen. Ez da existitzen, eta besteren bat ere erakutsi ahalko dut, beste bat, irudi, gaina argazki zahar baten itxura badauka, beste pertsonaia batzuk, kasu honetan ez daude teilatu baten azpian, baina eta lehen biziran, eta orain daude 8 pertsona mahai batean, bat keinua egiten, besteak entzuten bezala, eta berriro ere ematen digu sentsazioa argazki benetakoa dela, benetako eskultura batena, baina dana asmatua. Nik esaten dut, edo hau da nire egile bat daukatela irudi hauek, eta dala, konjuro hori egin duen, hori okurritu zaiona norbaiti, noa konbokatzera, makina baten bidez, esango dut, oteizaren zerbat, ez? Azken afaria. Azken afaria da, hau inglesez diatizu, baina azken afaria da, azken baten, kristautasuneko irudi zerbat, ez? Eta horixe marraztu duena, nik uste dut artista badela. Edo, moztuko dut irudi hau eta itzuliko gara barriketara, gutako edozeinak egin dezake, batzuetan estilo gehiago gine gutxi horrekin, gaur egun ere argazkigintza edozeinen esku dago, bakoitzak bere mugikorrarekin ateratzen aldu argazki bat, baina eta tresna hauek ere ala erabili daitezke, ez? Eta alde horretatik, Oteizaren irudi hauek sortu dituena, euskal teknofilo bada. Beñat Erezuma du izena, YouTubeen kanal bat duka aspaldetik euskara satorra izeneko, euskararen inguruko kontuak eta anekdotak eta biltzen ditu, eta aparte hezkuntzara begirako material eta hola ere lantzen du, eta oso interesantua dago Beñat adimen artifizialarekin. Izatez, adimen artifizialeko testu tresna batzuekin eta itzulpen automatikoekin poesia liburu bat ere idatzi zuen. Bai, eta gurean izan zen, saioan. Ezagutzen duzu orduan. Bai. Begira, Beñat Erezuma nik artista deitzen diot.
Adimen artifizialaren artista bada, irudi hauek, bueno, Oteizaren zerbait ere badago. Ordenagailuak prozesatu ditu bere memorian, aurkitu dituen Oteizaren kuboak eta apostoluak eta Bai. esango dizu, Pieta irudia ere bai dagoena Orioko elizan bertan ere bai, eta baita ere Arantzazu ere badago Pieta bat, ez? Eta bildu ditu irudi horiek, eta azken afari baten sortu du. Baina hori konjuru egin duena, Beñat Erezuma izan da, eta nik artista izte diot. Eta orduan, pronostiko bat, edo halako zerbait esango nuke, ikusiko ditugula argazkilariak bezala, adimen artifizialaren konjuratzaileak. Denon eskura egongo dan teknologia bat izango da, ze guk ere jun gaitezke, eta bueno, badaude tresna batzuk irudi kalitate txikiagokoak egiteko merkeak, tobakoak, eta beste batzuk pagatu ezkero kreditu batzuk irudi kalitatezko irudiak egin daitezkenak, merke xamar, Eta orduan gutako edozein egin dezake, baina batzuek tentu gehiago daukatenak eta abiezia gehiago daukatenak, eta entrenamentu ere bai, pentsatzen dut, pues, sortuko dute alakorik, ez? Eta holako adibidea hauek Oteizarekin eta egin dian bezala, Beñat Erezumak egin dituen bezala, beste saiakera batzuk egin dira euskarazko Wikipedian. Ara, begira. Bai, eta dira euskal mitologiako pertsonaien marrazkiak sortu dira horrela. Mateo Txistu, adibidez. Dala, kondaira bat, apaiza, joan zana, mezetatik eskapatu zana, entzun zituenean bere txakurrak basurden atzetik, edo eizaren atzetik, eta orduan askopeta hartu, meza utzi zuen, eta arrezkero kondenatuta dago basoak bere txakurrekin eizaren atzetik, eternitatera arte ala ibiltzera, ezta? Hori marraztuta dago, pertsonaia hori marraztuta dago, norbaitek idatzita, uste dut izan zela Galder González dala wikipedista ezagun bat, eta hori bezala, beste historio bat ere, Martin Txikiren historioa, Barandiaranek hartu zuenan ikuste dut inguru horretan, ataun inguruan nola gentilei lapurtu zien, bere botetan garialeak lapurtu zizkien gizakiak nekazaritza ikasezan, hori ere, bilatu ezkero Martin Txiki Wikipedian, ikusiko duzue, merezi du, eta halako irudi bat. Azken mosteko irudi, eta bukatzeko irudi hori, Martin Txiki Wikipedia. Nik uste dut topatuko dudala, eta partekatuko dudala zuekin. Hemen dago, orain txenoa, Bai, eta bueno, adimen artifizialaren inguruan hitz egiten gara. Erakusten nahi naiz, Wikipediako horria, eta hemen dago Martin Txikiren ilustrazioa, handitzen dut, eta da, margolari batek egin duen kuadro bat, Midjourney izeneko beste tresna batekin, agertzen da galsoroan gaztetxo bat, mutiko bat, eta bere aurrean lastoz egin jako erraldoi bat, hori gentila izango da, eta historioaren zer bat, ez? Eta, bueno, hau egin duenari ere, nik artista ditzen diot, eta artista ez bakarrik makina, baizik eta konjuroa hori pentsatu duenak eta marraztu duenak hitzekin, pertsonaia hau sortzea, horixe. Eta kasu honetan, jabetza publikokoa da, eta ikusiko dugu, norden hau kargatu duena, ari naiz informazio horria bilatzen. Ze Wikipedian jakin daike... Bai, norberak partekatzen du, eta, bueno, orain ez dut aurkituko, baina kontua da, hain zuzen ere, eta tresna hauek sortu dituztenak, batzuek erabaki dutela, bueno, gurekin sorkuntza du, inork sortzen baldin badu irudia, ez da gurea. Librea izan daiteke, eta orduan, Wikipedista honek egin duena irudia konjuratuko dut, baina gainera libre izango da. Hau da, erabiliko dut Wikipedian,
edo demagun, norberak liburu bat, autodizio bat egiten baduzu liburu batean, eta nahi baduzu azal batean, zure irudi propio bat sortu, horrela sortu daiteke, eta zurea izango da irudia. Aukera ematen duela. Ez da makina sortu duten zeraena, ez? Orduan, sormenerako gauza badira makinak, baina azken batean nik uste dut artista, pertsonak ere bagarela oraindik sortzaile izan gaitezkela eta bueno, pues horixe gaurko nahasmen teknologikoa, honi buruzko artikulu bat gaur idatzi dut. Gaur pertsonak idatzi dut. Batzutan sustatu jartzen dugu, eduki editoriala, baina, bueno, iritzi pertsonal bada hau, ezta? Argazkilaritza eta hau zertzeaena, konparaketa hori editorializantea, ez dakit entzulek sinistuko diaten, edo irakurlek, baina, bueno, horrelaxe pentsatu dut, eta horixe komentatu nahi nuen zuekin gaur. Primeran, horren inguruan aplikazio berriak edo tresna berriak nola esango diogu alako Adimen artifizialeko irudigintza. Irudigintza. Gaur horretaz jardun dugu. Hori da. Eta, bueno, tresna berriak eta aukera pila bat sortzen ari direla. Oso denbora gutxian, ze beste aplikazioen inguruan ere, aurreko kurtsoan edo hitz egin genuen. Hala da. Tresna hauetako aipatu ditugu, eta beste batzuk berriak direnak, atozenak. Hori da. Luitxo, repasoa eginda, eskerrik asko, beste ostegun bat gurekin egoteagatik, eta aurrengo ostegunera arte esango dizugu. Ederki ba, agur. Agur. Del olvido